Iepa, bueno, saldunak! Kaixo, zer moz? Ongi? Kaixo, Oiana, kaixo? Bueno, zer moz pasatu zede gaba? Ondo, primeran, nada. Ondo edo ondo baino hobeto. Irabazita gero beti, indar berrituak, zeo zer jandu zu pentsatzen du? Arroz pixka primero ja, bai, así. Arroza. Toko segon. Karbohidrato eta hori da behar dena. Bueno, aposta naiz. Gauza garrantzitsu bat esan behar dizuet. Ze 6 eta 5 abeta aurretik. Ordon, atzoko garaipena oso garrantzitsu izan duzan. Eta segurazki zuek pentsatzen duzuena baino garrantzitsuago. Zergatik da hain garrantzitsua? Atzoko proba, azken aurreko proba izan duzelako. Ordon, lehendabiziko konklusioa zein da? Azken aurreko baldin bada, asko jota empate hori egin diezu. Hoixen, inbarko dugula azken proba eta naiz eta galdu behintzat berdinketa lortuta daukazutela. Ordon, tensio edo presio hori gainetik kendu. Baina noski, guztia borobiltzeko eta behar den bezala bukatzeko ezin behar duzue? Irabazi. Hoi da. Eta, bueno, oain horrengo ez duzu galdutzen. Eta nun izango te den proba hori? Zerbait ikusikarri. Zeo zer konklusio bat atera alduzu, egin gudolako bilbide bat? Ba, ondo pentsatu duzu, Xuberuan, ordon, maulen ikusiko guen. Vale. Venga, animo, Epa, aio!